Abainoko San Blasetan... Ez tarriz ez tegot ondo. Abestu geixa, Abainoko San venga. Blasetan... Neska zarra bentan eta mutil zarraken gainetan. Arratzaldeo lagunok, ostirala, San Blasak abadinon, eta nik ez da beste inunik Bihar jendien eurixa igual, seguramente Bueno, abestu da tokatzen dana, San Blasetan beti jendau. Hotza eurixa, ero izotza. Bueno, basabiz, gero eta geixo... Arraro. Gero eta geixo abesten, Posik nago erregatik. Bai, baina estarrixa ikustezu, ez da, ja, kordelak lehen bezala ez di, bedeinkatzen, ez da, ero igual bedeinkatu da, eta horratik kalte egin niri, nik urtero erabiltzen dut, hori jentea esaten dut, zuk nik urte guztian. Berez, tradizioak esaten du, hartu, San Blas egunean jarri behar dela, eta San Blas egunean jarritakoa bedeinkatuak izaten dira, teorian, eta horrek astebetean izan da gero, beste batzuk bederatzi egun esaten dute, egin behar da, eta ez duzu, ez dulik sekula gehiago izango. Nik urte guztia izaten du berde bat, eta gero hartu, eta beste berri bat eroste dut, beti berdea, hau izan zen, bueno, nire horako pajeo bat, eta estarrian ez dakit, ez dit, olan gehiagi laguntzen ikusten da moduan, baina esan, giro ederra, baserritarrak, produktu zoragarriakan, animaliak, eta, bueno, San Blasak direnez, zer ingo gaur? San Blas opillak pentsatu dingo zula. Bai, San Blas opillak, ero roskillak, biak ingo ditu igual. Opilla eta roskilla ingo, beitu. Eta hortarako, ze behar dugun? Ba, hementsa, osagaiak eta nola ingo du. Lehenengo gopor batean, bi arrautza, anisa eta txerri gantza nahasiko ditugu. Horri gehituko diogu, irina, legamia eta azukrea. Ondo landu eta hori oskaiura sartuko dugu ordu erdia. Atera, luzatu ingo dugu, emango dio nahi dugun itxura, eta labean 200 gradutara 21 minutuz egingo dugu. Honen gainean zer jungo da? Glaseatu bat. Glaseatu egingo duguna da, zuringo bat arrotuko dugu, azukrea utza botako diogu, limoi tanta batzuk baita ere, eta horrekin igurtziko dugu gure San Blas opillaren gainek aldea. Eta noski, San Blas idatzi behar da. Txokolatea urtuko dugu, tutu batean sartuko dugu, eta ea nola atetzen zaigun, San Blas, ero txoriene, ero nahi duguna idaztea. Saiatuko gara idaztea. Saiatuko gara. Orduan, abai, txerri gantza esan dut. Koipe bat behar dugu. Lehen, gari batean txerri gantzakin egiten zan hau. Nahi izan ezkero, egin alduzue gurinarekin, ero olibarekin ere bai. Txerri gantzaken du, eta nahi duzuen koipea. Baina koipe bat behar du. Ekilore oliba nahi bozu, ekilore oliba. Tradizionala da, honekin, txerri gantzakin. Eta, bueno, txorinen duela urte batzuk egin genituen mantekauak. Mantekauak egin genituen gaietak. Eta mantekauak itxeko, horti dator, manteka. Mantekado. Hor, polboroiak bai itxen die. Bai, polboroiak eta itxeko, txerri gantza behar da. Mantekauak eta polboroiak, ez azkerien horretarako erabiltzen die. Nik ordoia... Koipea da, eta hau koipea da. Hori da. Nik ordoia, gaur ez dotekarrik, gero joangonaz afaltzera, hori nire... mutilan gurasoekin, eta nire mutilan aitzak beti dauka, hori ez, tradizio hori, erosten dau Bilbon, goizien, joaten da bedeinkatzera, Elixara, kordoiak, gero afaltzen dugunean ematen dozku bakoitzai bat, eta ez dakit tradizionala izango den edo, anopilak ez berak erosten ditu olako malbabisko batzuk, karamelotxo batzuk, eta ekartzen dozku guri, eta gero, beratzi egunetan, geratu inbigara da berriz joaten gara afaltzen ere mutian gurasun etxera, eta hor bai, erretze ditugu, kordeltsuak. Nek ez ditu zertzen. Eta hori, ematen da, estarrirako ona dala esaten da, ez dakit, zuk esan duzu, zuri ez dotzula onurarik egartzen? Ez da, nik beti egia da lehen urtero, eta, Durangaldekoak garenok, urtero txikitan ja ikastolatik, ero eskolatik, abainora San Blasetara oinez joaten ginen, eta ikusten genduen hango azoka animaliak, eta ohitura handia izan dago beti abainora joteko. Eta horrekin, zetorren, beti, roskilla jatea, ze abainon opila beharrean roskilla jaten dira, gainera ereinotzan olako adarretan sartuta izaten dira, eta gero, eta kordoia jartzen zen. Nik, gura itaila aurretik azkenengo bere oparia izan zen, kordoi berde bat, eta orduan, urtero, hau bere errautza bota genituen tokira lurperatzen dut, eta beste bat berria jartzen dut. Baina, bedeinkatu, teorian uste dut, hain gainea jartzen dute kartela, hauek bedeinkatutako kordoia, San Blasak, eta beste bat ikusino, badauzkazu, eta bai, bedeinkatutakoa gainera, eta ikusi nion atzekaldean hola mosten koloretako olako rollo batetik, kras,
ez dakit, agian rollo eramango zuten bedinkatzera. Hor, arrasaten bai, Santo Tomasetan ez, Maritxuka joien, eramaten die olako kordoi batzuk, eskapularixuakin, dala Ama Virginan olako kartoitxo bat, edo, eta horrek bai, teoriaz bedeinkatu inbedie. Baina jendeak, eroste ditut txosnetan eta jarri da, baina hori bebero bedeinkatu inbida. Bueno, hemen, Maria Bainuan txokolatea lasai urtzen jarriko dut. Hori jungo da gutxinaka, ez? Hori da. Hemen nahi izan ezkero anisa beharrean esentzia, anis esentzia saltzen dute. Ez dakidana da, anis esentziak alkoholik badaukan. Uste, zaporea dala bakarrik. Ez da gari, pues. Anisa, gero, botilla bat esposuen ahi erosi, joen zuen amama, da aititen txera edo ama edo aitan etxera, eta nik behintzat nire amama joanitan, eta nire amamateren etxien, beti dau, anis botilla bat. Netxien sekula, baina amaman etxien beti. Hori da, ez dakit. Kafiei botilla. Beto, San Blas batzuetan, esperientzi txar bat izan nuen, patxaranakin, eta behitu ezaidala gustatzen, baina igandea zan, lan eguna, arratzaldeko bostetan lanetik atera, kuadriakoa ja, ondo zauden, parrandaina gustorako izetik, eta esan, patxarana. Ordundik, anize eta olako edariak, olako gozo horiek ezaizkiate gehi gustatzen. Bueno, hemen, bota dut, legamia, hau altzatzekoa, eta azukria. Hauek, nazi, eta onak gehituko diguna da, likidoak, esango ziren, osagai likidoak. Eta pixkanaka, bueno, hasieran katu mingainarekin nazten jungonez, eta ero, atera inbarko dugu, eta eskuekin lantzen junbarko bat. Hau lehen, San Blaseko opia ez dakizuek eitxian egin jozuen, edo erosten duzuen holan gozogintzako lekutan, baina lehen tradizionalki etxean eitzen ziren, eta horrek bai eruten ziren elixara bedeinkatzera. Gaur egun, okindegira joeten zare, da gozogintza saltzen dauen tokixetara, eta han erosten diez, fedixatan, eta zuk etxien... Guk etxean ez, baina nik hau, errezeta hau Eibarko lagun batek eman dit, eta berak esan da Eibarren familia bakoitza bere errezeta daukala. Bai. Han oitxura handia dagoela, eitekoa bai, eta bakoitza bere, hori balen esan dizuena, batzuk txerri gantzera bilean batzuk gurinakin nahi dutela. Ez batzuk olioarekin, batzuk anisa ez, gero batzuk egiten dutela, glaseatu haukingo duguna, batzuk egiten dute zuringoa arrotu, bestatzuk arrotu beharrean zuringoa eta glas azukrea, azukrea utza nahasi, eta gainetik. Batzuk zuringoa glaseatua gainetik bota ondoren, horrela beri hortan utzi. Bestatzuk labera sartu eta lehortu egiten dute. Azkenien hartu dut olako pixkate, eta lagunen hartu dut, eta esan dut, bera, hauxe. Zuk zure propio indozu. Ez, hori hona izaten da, Bai, errezta desberdinak iragurri da gero zure ikutua emon, ez? Bai, moldatu zure gustora, zu etxean daukazune. Argi dagoena da, gaur egun ja, ez dira bedinkatzen. Ez dut uste. Nik uste dut fedia bebai gutxinaka edo belaunaldi galdu injala, eta ja jendeak ez ditxula elixera eramaten. Lehen tradizioa esan moruen, ez? Baina hori toki askotan, elizak eta izten nahi dira, abade berdinak ez dakit zemat herritara jun behar izaten duen mesa ematen, lehen herri bakoitza bere abadea zeukan, eta bueno, garaiak aldatzen da, ez, Patri? Bai. Hori bezala, hala ere oraindik gaur egun, nahi dut esan, dauden fededun gutxirako, zemat jente eskontzen den, da zemat jentek jaunartzeak eta egiten dituzten umekin, nahiz eta ez joan. Baina, ospakizuna gustatzen jakerako. Ezin dabe ospatu meseta alako gauzakin barik. Ez dakit, galdetzen duenik, Baina, bueno, bai, ia da... Hori bakoitzak gero bere oitxuriak eta jarraitzeko. Baina, bueno, bai, berez San Blasan ikuste dut, dalako justo otsaia hasieran eta esaten da, estarrirako ona dala, ez? Beraz, kordoian asuntua, bedeinkatzean asuntua da, dala, hori, estarrirako ona. Garai honetan hartzen dirako, katarro asko, eta estulak, eta hotzak, eta holako gauzak. C vitamina, natura oso askarra izan zen, eta neguan eman zizkigun zitrikoak, laranjak, eta mandarinak, eta limoiak, C vitamina. Asko. Gero esaten da bebai, propoloa bebai hona dela, baratxuria, azkenean badauz gauza asko ez, ze 10 pertsonatik batek, estatu mailan dauzka estarriko arasuak, minak, da hori, orduan, ze ez da ninbier, txillixo asko,
Hor egongo die DBH-ko irakasle pila bat, esaten, nik txilixu inbiot bai ala bai lanien, ez? Edo, txilixuak edo eztabaida golan, ekidin, ez? Azkenean, estarrixa ez mintzeko da. Apuro, bixotza be bai, lasai aukitzako, ez? Bai, altu hitz egiten dugunean, parranda baten ondoren, jendeak abenatatzen dena ondoren, urrengunean estarria zeatik egoten da urratuta, tabernetan ibiliza, musika topera da banean, aldamenekoak ez dizu entzuten ezer, eta nahi eta nahi ez, altu hau hitz egin behar izan duzu, eta horrek, eragin zuzena dauka, ez, gure ahots kordetan, ez? Hori da. Gero izaten da, erretzia txarra dala, txarra dala, dano dakigu, ez? Baina estarrirako bereziki bebai txarra da, kontaminatutako airia arnastia bebai, orduan, hor dauz gauzak. Orduan, Hansan Blasopillak, ez zer eta Hansan Blasopillak. Propoleoa oso onda. Nik guetxean propoleo zalea gara, propoleoa... Eta zer hartzen duzu? Ni propoleoa, Olan, jogurakin astuta edo? Ez, likidoen baten, eta gainera, hor, normalean, laranja zukua, olako zitrikoen bat, ero pomeloan, ero olakoetan disolbatuta hartzen dut, eta ero bestela, bere hor da, hogei tantaka, kalkulatuta dukan, oraino da, nolako, izaten nolako katxarroa. Urrupa txupito baten. Bai, eta hartu, eta gero, esaten dute, hobeto dala urra pixkatekin naztuta, ez dala estarrirako lan golpean, ez dala oso ona, baina ni, egia esan, ondo egiten dit, eta hemen gero aurkezle ezberdinekin hitz egiten telebistan, jente askok propoleora jotzen dola. Irratiko esatariek eta propoleo karameloak, ero propoleo edariak eta olakoak izaten dituzte, bada espada, gero, estarriak eragiten badi. Hori erentzia gauzi izango da, ez? Osa, zure gorputzan arabera. Zineak ordatzen az, nire klaseko bat, beti zauen afonika. Beti? Bai, beti, urteten zan asteburutan, eta astelenetan beti zauen afonika da. Berdina urteten gitzen, berdina abesten gauen, berdina itxena gauen dantza, baina bera asko afonika. Nik egin esan, txorieneko bigarren urtean ez, Alberto, ni estarritik operatu inin juten, hemen dik, hauz gabe geratzen izen programa bukaeran, eta... Benetan? Hori da, larre itxan bezalako, berriketero bazarelako hori. Nik hemen beti esaten du, jente esan, gehi hitzeiten duzu, hemen da, minuto bat egongo gara izailik telebiztan. Claro, eske telebiztan utxuniak eta bete inbitxoso. Ja, eske luzi itxen da, Karo, gustatzen zaizue hor gauzak egiten etzen egotea, eta guri entzuten, boitu. Badauz, YouTubeko bidixo batzuk eta sare sozialetan badauz batzuk, itxen diela, hori, errezeta bat, eta da oso, da oso lasaia, eta kozinatzen da bien bitartian, jartzen dago dolako musika oso lasaia, eta da, superatxegina ikustia, erlaxatzen datzuk pila bat. Isiltasunean. Hori ez dakit txorienen ingo dugun, noiz baitxe igual berriz afektatzen batzu ahotzak zoria deneri, Zuk sartu duzu Oskai, hemen? Doremonek. Hore bat zegoen hemen, ez dakit, gaina, ez dakit berdina dan, Bai, honek anisa dauka. Bai. Neurria, ez dakit. Bakitu, txikitan pentsatzen hauen, anisa, zala opiletako txurixa, hori gainetik egon ezana. Azukria baino pentsatzen hauen zala anisa, da orduan kendu itxen notzan. Mari Carmenek eman didan errezetan, Mari Carmenek berak, honi, txantxea botatzen dio baita. Horri ere, botatzen dio aniz pixka. Igual nire txian erosten zan abe horako esan. Horrena zan. Bueno, hone ja, dagoeneko oskailuan ordu erdi baino gehiago egondakoa da, hemen ikusten bauzue itxasten dana, batzoi gustatzen zai hor irina bota eta irina bota, irina. Nik aukera nahi hau dut olio tanta bat, olio hau. Edo anisakin. Edo anis gehiago, noski. Zabaldingo dugu eta ikusiko zuela, ez dala itxasten ezer. Eskuetan ere, pixkat hartu, eta hau ez da itxasten ezer. Eta ingo duguna da hemendik batako dugu. Opil bat, eta ero beste roskillatan ingo du. Orduan, gutxi gara, lusatuko dut erdia jakiteko zin da. Jak. Erdia. Bai. Urko, erdia. Bai, ez. Nietako sanblasa beti izan da, aitzaki bat, opilak jateko, da etxien gero, nire mutilen etxien, itxen dela tradizioa, baina abadinon ez, zure gunian, eta Nafarroan, oso tipikoa da, Eibarren familia artean ospatzia, ez? Da gauza, da ferixara joetia, da famili osoan,
hori baskari bat itxia, lagun artean egotia edo, sozializazio hori, ez? Ez da zetan, jun behar hartu eta batai horik eta ez da inber laguna bat, hartu eta batu alako baten, da, jazta. Bai, baina, azoka egia esan, abadinokoa garrantzitsuenetako bada, animaliak eta hor. Aukera, ezaetenak ego ninoiz, hainbat eta hainbat postu duten dira, Santo Tomasetan da horre bezala, baserritarrak eta jartzen dituzte beraien postua, barazkieki. Barazkiak eta egia esan oin gutxi egoten dira, beste kastaiak eta olako gauzak eta gehiago egoten dira, eta gero animalian azoka egoten da. Gero iriprobak egiten die, herrikirolak egoten die, eta, egun guztiko jaia, goizetik hasita, postuak eta oin eguerdi arte bakarrik izaten dira, gero jaso egiten dire. Baina, jendea biharko ordu txikik arte gainera, aurten ostirala izan da, ojo, guida. Berez, ezin gara joan, ja. Urrengo baterako gonbio, imiko ez da zurdaturen urtien, edo? Junalko gara, bolta, jaten, baskaltzen. Jaten, bai, hori da. Baskaltzen. Zorien emititzen dan bitartien, ez, baina gero. Gero, bolta. Bukatzen dugunien, honi, utzi barzaio, gutxi gora bera, atzamar batetako lodixa izan bida, ez da gauza fina. Bai, San Blasa lodixa. Eta ikusiko ituzue batzuk opilak direla holan, lixuak, eta beste batzuk egiten diote holan, txitximurka moduan. Hau da, San Blasan itxura, batzuk koiarakin egiten diote, baina egia esan, holan, txitximurka hain da, jak? Eta izaten da holako, borobil luzenga bat, ez? Ez da izaten borobila, izaten da holako gaieta. Legunean izan borobila, hau da, gaieta, hau da, gaieta, atzoko... Raziokoa bezala. Txankarra jan ondoren, holako gaieta bat, razioko gaieta bat, kafesne moduan, holako katilloa guztitze duzu, da, txof. Erraldoien gaieta. Bai. Horreia, 5 kilo ukiko da horrek atzo gabizen esaten, lehengugunien gabizen esaten urtean bakoitzakaten da 5 kilo gaieta, horrekila. Olako bikin? Olako bikin, ia kupo beteuz. Eso ma pixatuko. Hene pixatuko dauz. Bromatzen. Onda berda mar gramo? Gero pixaten modu, bat tankoen labetik, Ez dut esan, labea esan dut zenbateraz, 200, bai. Labea 200 daukat, hor beti bezala, daude batzuk esate dutena, 160 ordu erdi, bestatzuk 220 10 minutu, 220 minutu, joan jolasten, baina hor bai dala, haizeakin beharrean, goian eta behan beroa, bale? Orduan, hau, listo. Hemen, ari zaigu gure txokolatea urtutzen, pixkanaka, eta bengo duguna, olako labeko paperarekin ingo olako tutu bat, honek txurroak eta sartzeko egiten dira modukoak, eta hori, gero horrekin, lehen garai batean, olako pilo bat egiten nuen, eta idazten nuen. Idatzi, txokolatiana. Ointxe roskilleen, biosu. Oin roskilla egiteko hartuko dugu olako pusketa bat. Hau kontutan izan, gero handitu ingo dala, pixka pustu ingo da. Orduan, tarte utzi behar du. Esto sekula ina? Holan hartu, luzatu pixka, eta gero, soldatu hemen, holan hartu, eta heldu. Hola xe? Ez da, holan. Betxu zelako erraixa dan. Zaila da, horia itxia, baina horia hilia daukotzola. Eta nik entzundu batzuko horia gero izozkailuan sartzen dutela, eta... Gainera, hau gero ez da azten, ez? Aldozu bata bestien aldamenea... Handitu iten da, Bai, handitu iten da. Baina ez asko, ez gertu hau. Nahi dut esan gorantza iten duela. Zabaletara baino, gehiago egiten du gorantza. Da, gero honei aldotza zuen guresun forma. Bai, bihotzak inalditxoso, laukiak inalditxoso... Ingo bihotz bat. Ingo zukin txorieneko txori bat eta nik ingo bihotu. Jo, bani. Ni eskolan egiten, Patri, nire garaian egiten zen, buztinakin zenizeroak egiten genituen. Bai, eta guraso guztiek olako zenizeroak ero eukizituen. Nire nintzen, olako klase baten, Getxoko udaletxeak antolatu zauen klase baten, urtien itzaten zen asterdetan, da ostegunetan. Deitzen gaben buztinakin formak. Bai. Eta gero nik eramaten itxun etxera, eta nire esenarra deitzen zen, ceniceros de Proyecto Hombre. Horak, bai, horre gauzak itxena. Eta zenizero... Justot hori moztu ipioz. Argazkiri baukazu horien, Patria, holako ematera? Ez bai, holako lorontzi batzuk eta itxen itxune buztinakin. Eta bai, etzien oso politxak. Baina, bai, denbora pasata ibiltzen ginen hor. Ez da oso txori xai, ni hemen bihotza itxen? Zelaniko txori bat? Txorieneko txoria? Bai, baina, a ber... Vale, hau da mokoa, hau da ego bat,
Gero ez dakiz atarako da. Hora beste egoa. Hora bitu, ikustuzu, egoak, ikusten duzu, ez? Imaginatzen zara. Hau da, abstraktua. Abstraktua, bai. Hau da, mokoa. Hori arte modernoa. Hori... desegin jozu. Eskolanak eta ni eskara oso... Bueno, elkar bizitzakin eta gabizela ez, familixakin eta sanblas eguna, familixan ospatziakin eta... Suediako gobernuak antolatu ditu olako pixu batzuk eta 400-500 euroko alokairua dauki oso merkiak, baina... Suediarako merke izango da diru hori, ez? Euskalderako bai, Horrati, baina pentsatu, nik proporzioan igual izango da hemengo 100 euro guretzako izango zen? Bai, 150 edo 200 edo izango die. Eta orduan, jendiak, auki bidau, 18-25 urte bitartean edo 70-tik gora. Eta helburua da, bi pertsona horrek, esperientziak elkar banatzia. Jende heldua eta gaztea batera. Hori da. Bitu, lehen antzina sukaldeetan gertatzen zen etxeetan. Eta horre, zenbat, ze transmisio egoten zen hor da. Labera, 200 gradutara, 21 minutu. Gero, glaseatu ez bagenioke jarri behar honi, guk jarri behar duguna gero gainean, tipiko asanblasetan, hau arrautzak margotu, ero politxagoa brilloa gerekin, zaine, ateratzen dolan pixka tristea, beste, baina bestela margotu ingo genuke, Oso ondo. Labera... Azkenean, hau Suediako helburu hau, ez? Da bakardadia saiesteko. Zer da, jende askoan bakarri bizi da? Bakarri bizi die, isolatuta bizi die, eta jende asko pentsatzen dau, bakardadia bakarrik afektatze hotzala, pertsona helduen egoitzetan bizitan jendia, residentziatan, eta baina, hor proba egin da, ez? Konfinamentua geixen pairatu zabien pertsonen artean egon ziela 19 eta 29 urteko taldiak. Bai, orduan nahi daue hori, azkenian elkar bizitzia jende gaztia eta 70 urtekrik gorako jendia. Hombre, egia da, bitu, Patri, gu nerabe ginenean guretzako dena zezan, kuadrilla. Orduak eta orduak kuadrillakin eta pasate duen nituen. Eta konfinamentuan jendea gazteari hori kendu inzioten. Lagunekin egotea, bikotea izatea, bikote izan zienak ezin ziren gero elkarrekin. Eta esan gaur egun, dauzkon teknologi modernoekin eta bideotei bidaiaz eta hori, jentea ia elkarrekin dagoela, ez? Ero ikusi aldirela bintza, baina, horre, guri 15 urtekin ero, kuadriakin, egunero ateratziak enduko baligute... Bai, pentsa. Ojo, kontuz. Ojo, kuidau. Zuringo bat. Eta oin zarata pixka atarako dut. Atara. Da, hau, arrotu. Ondo arrotu. Eta gero, hemen dauka zuringo bat, 100 gramo glas azukrea. Ez daukazue glas azukrea, bakizue, hartu azukrea, eta holako eotzaile bat ere izango duzue, ezagutuko duzue, gure lagun batek ez zuen ezagutzen, hemen gure lantaldeko batek ez zuen izena esaten, baina legunean erabili genuen kafea eotzeko da, hala! Zelako modernidadea. Zer da, hori zelako modernidadea. Hau txantxetan, Dabi. Ez ebilen txantxetan. Bai, aintzinako gauza, nire amamak, nik komenta dotzat ez, hori gauza zarra zala, eta nire amamak kafia eotzeko makina hori, tresna hori, erabiltzen zauen, intxaurrak eotzeko, da gero intxaur saltzaitxeko. Berez hori, betidanik egondan gaiu bada gure sukaldetan, ez da gauza berririk. Hori, holako Suediako gobernuan ekimen horretan parte hartu bazauen, hori ikesiko zauen, ez? Azkenean, gure etxeko aitak, amamek, eta danek, badaukie guri zer erakutzi, eta holako gauza pila bat ikasiko leke. Hori galdu inda, nik, egia da, niko gazte galdu nituela nire aikikia amamak, eta, transmisio hori gure etxean, tamalez, ezan, nik oso gutxi jaso nuen, ez? Baina, eta zuek esango, nire aitona pesau bat, ez da izan. Enkaso, urte askotako esperientzia daukala, eta seriagoa da, seria zaharragatik, seria izateagatik baino. Bai, da, azkenean, pasa denbora zuen amamak eta zuen aititekin, ez obligazio bezala, baizik eta jende jatorra dalako, eta bai, euren artean asko ikesten dalako, eta momentu atseginak okitziarren azkenean. Bale, hemen, dagoeneko azizaigu arrotzen, glas azukre pixkat. Da, joan gozara botatzen gutxinaka. Eta pixkanaka jungo naz, eta hartzen jungo da hemen. Hartu, eta gero,
limoi zukua bota eskero tanta bat, honek emango diona, brillo zuriago uzten du, merengea zuritu egiten du, eta horako brillo punto bat emango. Eta gozotasuna bebai kendu ingo dut zapurtxo bat, ez? Ez dut zamoten garratz puntu bat? Ez da oso gutxi botako dio, tanta gutxi batzu botako dizio. Ondu ingo diogu gure, esan dezagun, gure merenge hau. Zuk uste duzu, Suediako gobernuko ekimen honek arrakasta izango zabola Euskal Herrixan? Nahiko nuke. Ez daki funtzionatuko luke, probatzea da, ez? Probatzea da, eta esan txarra izango. Nik uste dut, hombre, igual, hombre, denborak, ez? Igual ez dakizen bat, hor nik jenteak esango du, denbora guztian berakin bizi behar nahi. Ez, gainera ez, astian bi aldiz. Astian bi atzalde pasabizu elkarrekin. Osa, ezkenien ez da denbora zuen. Eso, funtzionatuko luke. Ni apuntatuko nitzak emaintzat. Baitu. Karo, niri gazteba jarriko ziaten aldamenean. Zuk, itxuin bioso, 70 Ja, enau tarte horretan. Inarte, edo ja berandu zabiz. Ja. Ni bai, Azkenean hori da, uste dut, 25-29 urteraino bakarrik, así que ni ja bai, hortik ies itxen dut. Gutxigatik, ia hor dago, baina oraindik, ez? Gazte txartela ataratzeko aukera okazu du. Zure banketxean. Ez daukat. Ez, ja? Ez daukat, mutil. Bihar perretxikotan hasiko zara juten. Gero ja gaztean akuajimera apuntatuko zara. Euskate hemendik. Akuajimera ondiokan ez, Zer dauk akuajimek. Bakizu nire baten batikin hitz egiten da, beraien artean zegoen tipa bat, enuela ezagutzen. Eta hasi zienan zirikatzen, zigor sartxaro bat, ez da gizan, eta zuia, bai, edozein momentutan akuajinen apuntatuko nahiz, eta tipa, aizu, ni akuajineko monitora nahiz da. Eta gurra ematen dugu kan, Bai, baina esan da, zenbat urte dauki zure ikasliek. Da hori zango txuga, bueno. Gazteenak 60 ez da izen bat esan zituen. Gaur egungo gaina, helduak ez gara lehen bezala. Gu askotan juten ganean gure taldetxoa bizikletan, ero mendira korrik egiten juten garenean, zaten dugu, ez? Gu ia 50 urte dauzkagu, ja. Eta imaginatzen dituzue gure gurasoak ia 50 urtekin gure adinean gu gabiltza moduan, oin mendian zehar korrika bizikletakin saltoak eta ematen dezaki zer. Egia esan pentsazina, baina denborak aldatzen doaz, egia da, eta hemendik urte batzu barru, agian, ez dakit, 60 urtekoak hemen guari garela, 60 urtekoak, akuajimekoak, igual 60 urtekin ari dira. Eta gero izaten zan bebai moda kontua, ez? Zeni jaixo nintzenian eta ikusten dut asko, argazki asko amamakin eta nire amamak 60 urte zauzkan, baina zaukan amama itxura, bere amama hilia eta bere amama erropak eta bere amama itxura. Eta ontsi ikusten dut, nire lagun asko gurasuek, zen gurasuak ondiokan gaztia dira, zura dinetik urbil egongo dira, 53, 54. Gaztiak oso gazte. Baina nire lagunen gurasuak ikuste ditut batzuk 60, 62, 63, eta ez dauki amama itona itxura, dauki itxura jende gaztiana. Eta orduan pila bat arritzen, eta nik uste dut horik moda kontua dela. Baita, ero percepzio ezberdin haukagula zu, zue adinean aurrean txasoia zela. Argazkisa ikusten dozu da, nire amama 60 urtekin zan, amama. Ja tituloa bazuka. Bai, ni jaixo nintzen da berez, ja bilakatu zen amama. Ez baina benetan, hilia holan kardaua, zakitolan beti trajia Espainiak, ez dakit zer. Ez dakit. Bueno, ez dakigu, kontua da, badakiguna da, gure programa aurrean doala pixkanaka, ni hemen geratuko naiz, zuringo hauek, pixkat gehiago arrotzen, horkoaik falta zaizkio, bitu zan, zidan, Patri? Zelandoia nire bihotza. 12 minutu falta zaizkio, eta ero esan dakoa. Hau, tutu batean sartuko dugu, eta beroa daudela, hori garrantzitsua da, beroa daudela, atera, eta orduan errazau izango da, hau gure glaseatu gainetik eman, glaseatu emango dugu, letratxo batzuk, eta atera. Bueno, hemen daude, bihotza, hemen esperimentatu egin du ja, haber ze modu zegoen glaseatu eta bat egin dut, eta oin izango zen, Patriren bihotz honi hartu horrela, eta, txak, hemen bat. Eta hundia, eta garrantzitsua da, oin berua dagoela, Koiariakin inbiko. Hau koiariakin, bai.
oin berua egon da. Da beruakin gero, ingoa gogor? Gogor, ez da gogor gehatuko, baina hau egia da, nahi izan ezkero, labea itzalita daukagula eta irekita sartu alda eta bertan utzi minutu batzuaz lehortzen, baina horrela ere, zoragarri dago, Eta baina hauek, ingo dituguna da hori, berdina. Loak? Ze ona. Eta ointxe hori, lehor espaldin badau, gero zela idatzeko San Blas. Lasai, hortako ointxe, bitxu. Hau, horrek Alexander jartzen da. Ba, hemen tutuan sartu dugu txokolate beroa. Sartuko alza izan Blas hemen. SB bestela. Bueno. Ba, sartuko jatzu. Itxusako letra daukan gure zigorrek, Biteli... Ondo! Katxe ondeo gutxio, Ez, benetan abien. Buah! A ber, utzi niri bat. Arte, venga. Hemen dago bakoitzaren arte erakusketa nahi duzuen moduen, baina, bueno, espadire holan geratzen, kontu da goxoa daudela, eta ikusi duzue, San Blas opilak zoragarria daudela. Bitu? Hori bai. Ona, Biteli. Ba, hau inda gero, hau, bueno, ordan postretik hasiko gara eta ero zurea jango du urrengoa? Bai, karo. Bai, ez? Venga, ordan, txin-txin. Nik riotzak emega. Vale. Txin-txin. Gora San Blas, da gora baina. Hamla ropila. Eta holan, bero-bero? Fenomeno, jaten da. Pasada bat. Oso gana. Tantxen ni, bai. Tuen baten errezeta, bai. Moztu inbizala, ni hemen jaten lasai, bai. Badakite gure ikusen zuleek, Alberto. Zenbat bolondrez egon dien, San Blaseko pila jateko. Bai. Egongo dien beste, ontxe, asal hori jateko. Ilaran dauz danak. Bata bestean atze. Hor bat da hola niten. Ez batek eset, bestia, asetuta, bestia beteta, bestia ez jako asal hori guztetan, bueno. Geixo eraman gondik aurre afaltzeko, ez jati porta? Hau afaltzeko... Horrela, bikaina geratzen da asal horia. Benetan? Bikaina. Afaltzeko lan, asal horia bakarrik, arrautzatxo batekin edo, aragi batekin olan aldamenian, ni platerau pila guztetan ganda da, asal horia espeziekin, airfryerrien. Bai. Lagungarri bezala edo plater nagusi bezala. Orduan zela ningot lehengo asaloria loratan moztukot, espezia desberdinekin nahaztukot eta soja saltxakin eta olixuakin, eta hori errekot 15 minutu airfryerrian 180 gradutara. Bitartian ningot jogur saltxa horrekin laguntzeko. Orduan jogurta, limoian birrindura, berakatza, olixua, eta gero horrekin bustiko. Hor bustitza. Bai. Bikain. Da holaxe, errez eta askar. Bai. Berez. Hemen dauko asaloria, eta asaloria, bueno, batzuk sartzen dago olako kutsatxo batzuk ja, ba hori, ez, loratan eta moztu da datosenak. Atzo kompostan inguruan deitze egiten nahi ginen, eta... Beitu, komposta. Bai, ez, baina egia da, jentia, bai, ni birziklatzen dut, eta honena da, birziklatu berren ez egitea kutsadura hori ez sortzea da hori. Hori da lehenengo pausua. Eta hori da lehen pausua, ez sortzea kutsadura hori. Eta plastiko horiek eta ez daukate inungo zentzurik. Zenbat gauza saltzen dituzten, paketetan, plastikotan da hori, eta hor, ba, aldala ekidin behar dira horiek, eta hauek osorik hartu ez da kostatzen gehiegi. Ez. Legunean, baina gaur egun ja arrautza frejituak enbasatuta saltzen dituzte. Danetik aurki dezakegu, paketetan sartuta, orduan, ba, normala, gero, hori, ba, kontainer horia egoten da, tope beti beteta, ba, jendeak, ba, bueno, dena doalako, ba, plastikoan bilduta, ez? Zagarrak ikusi ditugu, ataletan. Ez da guapan, ez. Ba, ez. Eta asalore horrelan beste, bitu, lemunean joan itzen, joan anegaz, bizikletan, eta itzeiten, ba, hori ez da izan da, esan, nik aurra asalorea, nik asalore gustatzen zait, baina etxean usaia, usten duen usaiagatik, ba, ez dut jaten. Laban itxen bozu ez da? Labean egin zazue asalorea, eta aina esan nionen, behitu, nik atzo egin nuen, eta nola egiten duzu, baitu, hartzen dut, batre egiten duena. Nahi dituzuen espeziak, eskura dituzuenak ero gustokoak, bota hor, olio txarra eta gero soja saltza, ero gaz pixka bat,
ondo naztu, eta air fryer ez daukazue, labean. Laban, bai. Labean erreta, eta oso Laban igual goxua. apurtxo bat gehiago, 15 minutu biharrian, ze azkenean airfryerak potentzia askoz gehiago dauka. Laba baten izango ziren, 20-30 minutu, 180 gradutara. Bai. Eta horrekin nahikoa. Orduan, nik aukeratu ditudan espeziak erakutziko zuet. Hemen daukat piperrautza. Osunetan gozoa. Ez dut ekarri nahi koiarra. Koiarra ez daukago. Orduan, gozoa. Gero, hemen dauzkat, olako belar provenzal batzuk. Vale. Beraz, belar provenzal batzuk edo oreganua aukitzen bozu etxien. Azkenean gehien gustatzen gatzuena. Eta aukitzen batzu olako espezian nahasketa bat, kurria, edo bueno. Pero kurkuma berekin, kurkuma jendeak izaten du etxean, kurkumarekin ondo tortzen da. Eta gero, berakatza. Kuminua jarri hotzat, eta ointxe, berakatza. Eta gero, olixuakin ja, nahiko izango zen. Bai. Baina gero, olako, beste puntu gazi bat emoteko edo interesgarrixa, nik botakotzat soja saltxa bai. Oso, no? Hori da. Ontxe, oliba apurtxo bat. Zer errezan, horrela itea gaina, lapikoa, erretilu bat zikituko zu, beste eta lapiko bat, gero lapikotik atara inbar duzue, erretilu batean jarri, guk ere etxean batzuk bexamelak egiten dute, beste batzuk olio erre bat egiten diote gainetik, baina benetan esaten zuet, errezeta hau oso ondo dagoela, eta beste bat azaloreakin, azalore ogia inalduzu, hori ere modan jarria. Azalore ogia, hori nik entzot mas pizza norea iteko. Pizza norea guk txorien egin izan dugu biru aldiz. Eta zelan. Goxua da, ez da pizza, A ber, kontutan izan da pizzaren itxura o forma dauka, iten dana azalorea birrindu, eta ero... Kurruskari geratzen da? Bai, ze botatzen botaldi oso arrautza pixka bat, ero holan gero hori dana biltzeko eta hori, gero labean sartzen duzu, fin zabalduta, eta kurruskari geratzen da benetan. Eta guk ere, ingen nuenean, nik uste dut, olako espezie bat horia geratu zen, orduan kurkuma ero olako zerbait bota genion. Bai, eta gainean gero beste pizza bat. Lehenko orea inin behar da pixkat labean, eta gero, atera, tomatea, urdai azpiko egozia, txampiñoiak, gazta, nahi duzuena bota, eta berriro laberatu. Eta osua geratzen da. Hau, guk ingo duguna da, airfryerren. Orduan. Mentxe goiaz. Gure konfiantzazko airfryerra piztu. A ber, mentxe. 180. Eta 15 minutu. Horre utziko zau. Ondo kontrolatzea oso, niri ya hori motoiak ez toaz. Erresa data. Eta ontxe jogur saltza ingo, da jogur saltza, baditu. Oso erresa da. Zamentxe daukat, jogur natural bat. Botakotzat, olixua. Oso, no? Ontxe botakotzat gatza eta piperbeltza, eta horrekin ja nahikua, baina gero botakotzat sapore apurtxo bat emoteko, gatza, piperbeltza, eta gero birrintzeko gaiu honekin, nik ingotzetena da berakatza jarri, eta gero limoian birrindura apurtxo bat. Saltza honekin, zoragarri geratzen die falafela. Hombre, falafelak zerekin ez. Bai, egizan falafela bera bakarrik, falafela ez dakizurentzeko zer dan, falafela dira azkenean garbantzuak, beratuta, ez egosita, hogeita lau ordu beratu, gero birrindu itenak ipularekin, espezia ezberdinekin, berakatzakin eta iten dira olako hamburguesa txikia, aragi bola, olako, albondik antziko batzuk, eta horiek frijitu. Nahi izan ezkero, airfryerrean, ero labean ere inaldira, koipe gutxegoekin nahi izan ezkero. Eta horiek atera, eta hola mokaduko gero dipeatzeko gero hemen bustita. Hori da. Zenbat berakot. Apurtxo bat. Berakatza bauko, Bat. Biteli? Bat oso. Jaubia da, gero, azaloria. Eta berakatza, bikote aukitzen bozu, horan. Konfiantza asko izan bida, hau ez da izango da, lehengo zitarako eta horretako. Aroma arabe liburu hori, behin baino behiotan aipatu izan dudana, eta laguna, arabiarrak idatzi zuena, hor errezeta guztietan, baratxuria jartzen duenean, jartzen du, beraie, 2-3 jartzen dietela, baina bakotxaren guztuen arabera batero botatzeko bestela. Nahi du, beraiek oso saleak direla, eta normalean, baratxuria danetan, 2 ale errezeta guztietan, baina gero jartzen du, ohar moduan, ez basarete oso baratxuri zalea gero, batekin, erdia, ero gutxio botatzeko. Hausarta izan bida bizitzanetan.
Bai, eta aldamenean maite zaituen norbait izan, eta baratxuria maite duena, eta pikantea maite duena, eta hori dana. Ba, guk itxoin gau, airfryerran azaloria bukatzea, eta gero, bi gauzak, zerbitzatuko gau, bat. Lehen ez dutzu komentau, baina astu inja da olixo txorrotat botadotzat, berez, hamen dau gure azaloria ondo txigortuta. Eta hori, esan dugu moruan lehen, lagungarri bezala izan daike, kasu honetan nik jarrikot, ba olako sarreratxo bat edo eitxeko. Mokadutxoak izango da sarrera. Bai, mokadutxo bat. Eta hau dozu jarri horan, azaloria eta gero olako katillu txikitxo bat saltzakin. Nik ingotena da, saltza oinarri bezala jarri, hemet beltzian ingot, eta hau gero guk probatzeko. Orduan oran, gero holan belarren bat eta aukitzen bozue bai, politxa geratzen da. Menda etortzen da oso ondo olako hori da, bai. Saltza honi, baita nahi izan ezkero menda izaten moduzu, txiki bota, moztu eta oso goxua eratzen da saltza honetan. Ero olako belar usaintxu den bat, ondo da torkio. Hori da, orduan, hau daukau oinarri bezala gure saltza, eta hori jarriko azaloria. Azaloria purtxo bat, kontu ze, erratzen dago purtxo bat. Eta beste itxura dauka horrela, ez alda tentadagarria, beto, alese buru altxatu du, Ez pentsau, Urko behadi dago, eta... Hor da bizileran, bata bestiak... Ba, goxua dago, nahi duzuena esan, eta bestela, probatu etxean, eta idatzi txoriene abildua eitb.eus. Eta bakizue Instagramen, eta Twitterren, eta badadu dela, beraz. Gurekin kontaktuan jartzeko aitzakierik ez daukazue. Zalan, oli otxo bat. Hau, pikanti izaten bazan igual hobeto, baina... Baratxuriak eniko pikante goko. Bueno, ba, holan jango. Piper beltza bai? Ez. Bota diozu, Bai, bota dutzat. Ez, honeiz. Hone, saltziari bota diozu. Saltziai bai. Beraz, hau da gure azaloria espeziatua airfryerren. Hemendik jango. Satitxo bat. Billo, saltza honekin nik ez du probatu inoz. Holan, gure etxean, azalore askotan jaten du, baina saltzarena gustatu zait. Bai. Eta baratxuri ez da infuerte, baduka bere alioli puntua. Ba, billo, alioli aditxu dauka, Alioli osasuntxu bat. Oso, benet. Tontxan, azte buru pasa? Hori da, aztelena hemen izango gara. Beste bi errezeta oso gozokin. Eta bitartian, ondo pasau.